UESI fakultatea sortze beretik definitu da euskalduntasuna sustatzeko duen misioaren arabera. 1976 urtean sortu zen irakasle eskola, irakasle euskaldunak hezteko helburupean, eta ordutik gizarte realitatea asko aldatu eta fakultateko egitekoak ere asko zabaldu diren arren, jatorrizko misioak bizirik jarraitzen duela esan daiteke. Gogora ekarri behar dugu, 80. hamarkadan euskararen normalizaziorako bidean ere, nagusiki hezkuntzari eman zitzaiola gizarte euskalduntzeko ardura, eta beraz, irakasle euskaldunak behar ziren ikasle euskaldunak hezteko. 128/1983 dekretuak unibertsitatez kanpoko irakaskuntzan hizkuntza ofizialen erabilera arautu zuen eta ikasteredu elebidunak sortu. Eta hain zuzen ere, lan horretan dihardu eskolak azken hamarkada hauetan, baina gizartean gertatu diren errotiko aldaketak ere erantzi diote garaiko testuinguru honi konplexutasuna. Esaterako, eskolan irakasten diren hizkuntzen kopurua hazi egin da. Hizkuntza gutxitua, gure kasuan euskara, eta hegemonikoaren irakaskuntzari, gurean gaztelania eta frantsesa kasu batzutan, atzerriko hizkuntza bat gehitu zaio, hegemonikoa dana, eta kasu gehienetan ingelesa dana. Eta gainera, migrazio mugimenduek eraginda, ikastetxetan kultura eta hizkuntza askotako ikasleak ditugu. Garai batean gehienez ere, erdera bateko edo biko familiatako haurrak baldin bagenituen ere, orain ikasgela bakar batean, hainbat familia hizkuntza aurkitzen ditugu, euskaraz eskolatzen ari diren ikasleen artean. Hasiera hartako ikasteredu elebidun haiek eleaniz bilakatu dira azken urteotan, eta gaur egun EAEko hezkuntza sistemaren bereizgarrietako bat da, hizkuntza gutxitu bat erdigunean jarrita, eleaniztasuna sustatzea duela helburu. Eta EAEko 77/2023 oinarrizko hezkuntzaren kurrikulumean ere, horrela zehaztuta dago. UESIren 50 urteko ibilbidean, fakultateko ikasle profilean ere aldaketak nabarmenak izan dira, eta begirada atzera botatzen badugu, 3 epealdi bereiztuko genituzke. Lehenengo epealdia, sorreratik 1976-tik 1989 bitartekoa, kasu honetan ikasleak nagusiki gipuzkoarrak ziren, debagoienekoak asko, eta oro har etxetik euskaldunak eta euskaraz egiteko ohitura zeukatenak. Bigarren epealdi bat, 1989-tik 2009 bitartekoa, ikasleak kasu honetan ere nagusiki gipuzkoarrak ziren, eta hasi ziren nolabait Durangaldetik ikasle batzuk eta hurbiltzen, hauek ere euskaraz ekartenak etxetik eta euskaraz egiteko ohitura zeukatenak. Eta gaina epealdi horretan, 1987an, Mondragon Unibertsitateare sortu zen, eta irakasle eskola izatetik humanitate eta hezkuntza zientzien fakultate izatera pasatu ginen unea ere mugarria izan zen. Mondragon Unibertsitatearen baitan dagoen UESI fakultateak hasieran zeukan bereizgarri hori nolabait mantendu duela esan daiteke aldaketa, eta unibertsitate euskalduna eta kooperatiboa izaten jarraitzen duela gaur egun ere. Eta hirugarrenik azken epealdia 2009-tik gaur egun 2025 bitartean hartzen duen epealdi hori, kasu honetan AP bat autopistak EAEko hiriburuak gerturatu ditu Bailarara, eta aldi berean Mondragon Unibertsitatea bera ere hiriburuetara gerturatu da. Horrek ekartzen du, gero eta askotarikoagoa izatea ikasleen profila, baita ikasleen hizkuntza profilari dagokionean ere. Ikuspegi kuantitatibotik beraz, aipatu dugun epealdi horretan, 10.000-tik gora ikasle matrikulatu dira hasierako prestakuntzan diplomatura edo gradu bat egiteko fakultate honetan. Nagusiki irakasle gaiak izan dira, 8.000-tik gora, baina baita 1.000-tik gora komunikatzaile eta 100-tik gora humanitate digital globaleko ikasleak ere. Gero horiez gain, kontutan hartu behar da, baita ere hezkuntza, komunikazio eta kooperatibagintza arloetan, etengabeko prestakuntzaren bidez ere, formazio iraunkorreko bestelako ikastaroetan, milaka lagunek parte hartu dutela urte guzti hauetan. Ondorioz, euskararen normalizazioari begira, esateko moduan gaude, UESIk ekarpen handia egin diela oro har, bai hezkuntza, bai kooperatibagintza eta baita komunikazio arloei ere. 3 epealdi horiek ikuspegi kuantitatibotik aztertuz gero,
ikasle kopuruaren hazkundea nabarmena izan da nagusiki 3. epealdian. Hala ere, akatsa litzateke soilik begirada kuantitatibo horretatik aztertzea datu horiek, izan ere ikasle kopuruak gora egin duen neurrian, UESiko komunitatea osatzen duten ikasleen profilak ere kualitatiboki ere askotarikoak direlako. Horrek ekarri du ezinbestean hizkuntzari dagokionez eta zehazki ikasle horiek euskararekin izan duten ibilbidean arreta jartzea askotariko hizkuntza esperientziak izan baitituzte ikasle hauek. Eta esan dugu, hezkuntzari esker, euskararen ezagutzari dagokionez urrats handiak eman direla azken 40 urteotan, eta gainera baieztatu daiteke murgiltze ereduko ikasleek gaztelaniaz eta ingelesez beste ereduen antzerako emaitzak lortu dituztela. Euskarari dagokionez, argiak badaude, esan dugun bezala, baina argi horiez gain itzalak ere ageri dira. Eta akatsa litzateke lorpenak soilik kontutan hartuko bagenitu. Azken urteotako emaitzek erakutsi dute ikasleen euskara maila apaltzen ari dela. Eta hizkuntza gutxituaren erabilera sozialak ere erronka izaten jarraitzen duela. Euskara gaur egungo EAEko ikasle gehienen eskolatze hizkuntza izan arren, ez da ikasle askoren lehenengo hizkuntza. Jakin badakigu gainera, eskola gainerako esparrua baino euskaldunagoa dela ikasle gehienentzat, baina datuek erakusten dute ikasleak helduago diren neurrian euskararen erabilera gutxitu egiten dela, eta zer esanik ez eskola eremutik kanpo. Halaber, badakigu unibertsitate eremuan ere badagoela euskararen erabilerarekiko kezka. Eta horren adierazle dira, besteak beste, Deusteko Unibertsitatean azken urteotan ikasleen aktibaziorako egin diren lanak, edota EHUko kampusetan egindako hizkuntzen erabileren kale neurketak eta euskararen erabileraren inguruko ikerketak. UESin ere, aipatutako hazkunde eta askotariko hizkuntza esperientzia horiek medio, kezka aspaldikoa da, eta 2009 urtetik ere neurtzen joan gara euskararen erabilera fakultateko gelazkanpoko espazio ez formaletan. Euskararen erabilerak bera egin du azken urteotan fakultateko testuinguru ez formalean, eta 2009 urtean neurtutako elkarrizketen 162 euskaraz izatetik, azken neurketan 2022an 129 izan dira. Dana dela aipatu behar da ere azken urteotan beranzko joera moteldu egin dela nolabait. Eta aldi berean, 2022an ere lehenengo aldiz eginda erabileraren neurketa Bilboko Asfabrik kanpusean. Eta bertan euskararen erabilera 107koa da. Aipatu behar da gaina Bilbon 3 fakultatetako ikasleak daudela espazio berean eta emaitza hau hortik interpretatu edo irakurri behar dela neurri batean. Kale neurketa horiek egiteaz gain, 2016-17 ikasturtean, ikerketa taldea ere martxan jarri genuen, UESiko hezkuntza graduetako ikerketa aplikatua egin, eta euskarari eta euskal kulturari dagokion diagnostikoa egiteaz gain, hezkuntza eta hizkuntza proiektuetan ere eragiteko asmoz. Eta ondoren, aipatuko ditugu, ikerketa talde horren azken urteotan egindako lanetatik hainbat emaitza. Gure proiektu pedagogikoan irakasle gaien irteera profila definitu dugu eta konpetentzia profesionalarekin batera gure irakasle gaiek 8 ezaugarri pertsonal garatu behar dituzte. Horietatik 2 zuzen-zuzenean hiztun profilari lotzen zaizkionak. Lehena, kontzientzia eta komunikazio interkulturala, eleaniztuna eta multimodala, eta bigarrena, testuinguru euskaldunean sustraitua eta testuinguruarekin konprometitua. Definitutako irteera profil horretara iristeko, ikasleen sarrera profila ezagutzea garrantzitsua iritzita jarri genuen abian gure ikerketa. 3. epealdiko eta beraz, gaur egun hezkuntzara datozen ikasleen sarrerako hiztun profilari erreparatuta, 3 profil nagusi ezaugarritzea izan da lehenengo ekarpena. Eta 3 profil horiek dira euskal hiztun aktiboak, euskal hiztun aldaberak eta euskal hiztun pasiboak. Profil bakoitzaren ezaugarri nagusienak azpimarratuko ditugu, kontuan hartuta ikasle hauek guztiak D ereduetatik datozela. Euskal hiztun aktiboak. Euskara dute lehen hizkuntza, erosoago sentitzen dira hizkuntza horretan, eta euskaldunen dentsitatea altua den gune soziolinguistikoetan bizi dira.
Euskaraz ongi moldatzen direla diote, euskararen erabilera nahiko altua egiten dute gertuko sarean eta sare sozialetan, eta euskararekiko, gaztelaniarekiko baino jarrera positiboagoa adierazten dute. Euskal hiztun aldaberak, euskara, gaztelania eta euskara zein gaztelania dituzte lehen hizkuntzatzat, bi hizkuntzetan eroso moldatzen direla diote, eta euskaldunen dentsitatea ertaina den gune soziolinguistikoetan bizi dira. Bi hizkuntzetan ongi moldatzen direla diote, euskararen erabilera ertaina egiten dute gertuko sarean eta sare sozialetan aldiz pixkat bajuagoa, eta euskara zein gaztelaniarekiko jarrera positiboa adierazten dute. Euskal hiztun pasiboak, nagusiki gaztelania dute lehen hizkuntza, gaztelaniaz erosoago moldatzen dira, eta euskaldunen dentsitatea ertain baxua edo ertaina den gune soziolinguistikoetan bizi dira. Euskaraz ongi edo nahiko ongi moldatzen direla diote, euskararen erabilera baxua egiten dute gertuko sarean, ikaskidekin ez bada, eta gaztelaniarekiko jarrera positiboagoa adierazten dute euskararekiko baino. Hiztun profil horien ezaugarritzetik abiatuta, profil horientako ikasleek dituzten euskara eta euskal kulturaren inguruko diskurtsoak ere aztertu ditugu. Eta baita, kampus eta gradu ezberdinetako ikasleen iritziak ere. Aurrera eramateko esku hartzeak ahalik eta esanguratsuak izan daitezen gradu eta ikasle profil bakoitzerako. Halere, esan behar da, nagusiki, etorkizuneko irakaslearen profilaren garapenean jarri dugula arreta. Eta hemen azalduko ditugun datuak eta emaitzak hoiei dagozkiela nagusiki. Hauek dira, azken urteotako ikerketetatik bildu ditugun hainbat emaitza. Ikasle askok errealitate soziolinguistiko berri batekin topo egiten dute uezira iristean. Batzuk ordura arte, ia euskalkirik ez dute sekula entzun, eta beste batzuk aldiz, uezin euskara gehiago egingo zela uste zuten. Esan dezakegu ikaslearen hizkuntza ibilbideak eta testuinguru soziolinguistikoak bere hautemate eta usteetan eragiten dutela. Euskararen erabilera urria, zuzenean euskara gaitasunarekin lotzen dute. Hau da, euskaraz oso ondo moldatzen direla uste dutenek, solaskideak euskara maila bajua duela ikusten dutenean edo gaztelaniaz hobeto moldatzen dela dakitenean, gaztelaniara pasatzen dira asko eta asko, eta gainera adierazten dute ez diotela euskarari eusten. Euskara eta euskal kulturaren transmisioan, etorkizuneko irakasle gai modura duten rolaz, jarrera baikorra adierazten dute. Hau da, rol horren garrantziaz eta beharraz kontziente dira, eta konpromisoak hartzeko prest daude, baina askotan ezintasuna aipatzen dute hainbatek. Jaso ez dutena, ezin dutelako transmititu kasu askotan. Gainera, euskara eskolako hizkuntza da askorentzat, eta irakasle gai izango diren neurrian tresnatzat hartzen dute euskara, beste ikerketa batzuetan ere ondorioztatu den moduan. Hiztun profil guztiek, gizarteko hizkuntzen arteko asimetriaz kontzientzia gutxi daukate. Bi hizkuntzak dira ofizialak eaen, biak erabiltzeko aukera dute, eta testuinguruaren arabera moldatu egiten dute, bata ala bestea erabili. Ikasle askorengan errotua dago Martínez de Lunaren errespetuaren diskursoa. Hau da, ikaslearentzat ikasgelaz kanpoko hizkuntza autua norberaren autu pertsonala da. Eta azken ideia honi lotuta, gaur egun askorentzat euskarak ez du funtzio identitario nagusirik. Euskara da beste hizkuntza bat gehiago. Emaitza horiek erakutsi ziguten, irakasle gaiak ikasketak euskaraz egiteagatik euskalduntze bide sendoan sartuta zeudela uste izatea gehiegizko ustea zela. Eta irtera profilera iristeko bidea erraza aurrikusten ez bagenuen ere, erronka modura hartu eta egoera eraldatzeko bideak jartzea erabaki genuen. Irakasle gaiek egiten dituzten errealitate soziolinguistiko bertsuaren irakurketa ezberdinak, zergatik ez baliatu aniztasun horren kontzientzia garatzeko. Zergatik ez sortu espazio seguruak norbera bere hizkuntza gaitasunaz jabetzeko, edo nola egin kultur dimentsioa landu eta eragiletza sustatzeko. Errespetuaren diskurtsoa gainditzeko, botere harremanez hausnartzea izan daiteke aukera bat. Horrela, lehen esku hartzeak jarri genituen abian. Horietako bat, hizkuntza tutoretza programa izan zen. 4 urteko diseinua egin genuen, sartzen direnetik irtetzen direnera arte. Ikasleak irteera profila garatzen duen heinean, etengabeko hausnarketa eta gogo eta probokatzea dago programa honen oinarrian. Ikasle bakoitzaren eta ikasle taldearen hizkuntza gaitasuna, hizkuntza portaerak eta jarrerak aztertu, diagnostikoa egitea eta prozesua arrakastaz garatzeko tresna, baliabideak eta laguntza emozionala eskaintzea du helburu. Hala ere, hizkuntza tutoretza arlo akademiko eta formalean gauzatzeak ez du zuzenean ekarri, arlo ez formalean euskararen erabileraren areagotzea.
Horri erantzuteko, testuinguru formaletik ez formalerako jauzia eman nahi izan da. Biak uztartuz eta hizkuntzaren lanketari begira, orain arte esploratu gabeko eremu bati tokia egin zaio, uhezi kulturalaren aktibazioa bilatzen duen proiektuarekin. Irakasle eskola sortu eta hasierako epealdian, euskara eremu ez formalean erabiltzeko baldintzetan pentsatu beharrik ez bazen ere, hirugarren epealdi honek eskatzen du. Ezinbestean, gela eremutik kanpo euskara erabiltzeko aukera sortzea. Are gehiago, irakasle zein komunikatzaileen prestakuntzaz ari bagara. Hori egiteko, uhezi kulturalaren baitan, herriari zabaldutako antzerki eta bertso saioak antolatu dira, eskoletako aurrei zuzendutako askotariko ekintzak eta korrika txikiaren antolaketan ere aritu dira ikasleak, besteak beste. Eskoriatzako adinekoen egoitzan ere, bingo musikatua antolatu dugu esaterako. Uheziko ikasleak aritu dira bertako teknikari, irakasle, ikasle, psikologo eta erabiltzaileekin lanean, ekimen horien guztien antolaketa. Zeintzuk dira bi esku hartze horietatik, hizkuntza tutorezatik eta uhezi kulturaletik atera ditugun ikaskuntzak? Ikasleen ahotsak ezinbestekoak dira. Diagnostiko on bat egiteko eta esku hartzen diseinuak egiterakoan errealitatea beraien begietatik ulertu ahal izateko. Ikasle guztiei ezin diegu gainera ibilbide bera eskaini. Ikasle bakoitzaren beharrak ezberdina direnez, ibilbide pertsonalizatuak eskaini behar dira. Aldi berean, profilen arteko lanketak ahalduntze kolektiboan eragin dezake. Hiztun profil ezberdinek elkar ulertu, norbere eta besteen beharrak ulertu, eta elkarren arteko konplizidadeak sortzea ezinbestekoa da. Soziolinguistika eta euskal kulturaren lanketa apenas dago eskolaren ekuazioan, eta euskararen inguruko diskursoak landu egin behar dira, zentzuz bete behar dira, eraginkortasun soziala irabaziko badu euskarak. Ezin dugu ahaztu gure ikasleek eskolara itzuli behar dutela D ereduan irakasle lanetan aritzea, edo komunikazioan erreferente izan daitezkela datozen urteetan. Gainera, egoera esanguratsu eta erreal eta benetakoak probokatzeak errazten du euskal kulturaren eragile rola garatzen, eta aldi berean momentu horiek lotzen baldin baditugu euskaraldia edo korrika bezalako mugimendu sozialekin eta mugimendu horiek sortzen dituzten eferbeszentzia momentuekin are eta gehiago indartu daiteke euskararekiko atxikimendua. Hasierako misioarekin bat eginez, ergintza eta euskalgintza nolabait berriz ere erdigunera ekarri ditugu, ez? Uhezi kulturalaren aktibaziorako. Eta hain zuzen ere, ikaslei horrek laguntzen die ipar dugun irteera profila garatzen, beti ere prozesu gogoetatsu baten baitan kokatzen baldin badugu. Prozesua, kasu askotan, ez da ekimen honen testuingurua bukatzen, ikasleen aktibazioak ekarri du beste eremu batzuetan jarduteko interesa eta prestasuna. Esaterako Murmurikan ipuin kontalari taldea sortu da, Arrabots euskara taldea ari da momentu honetan aktiboki uhezitik harago, eta badira beste hainbat eta hainbat ekimen. Bide honek eraman gaitu ohartzera saretzearen beharraz. Halako ekimenekin saretzen ari gara, eskolak bakarrik ezin duelako, unibertsitateak bakarrik ezin duelako, herria eta herriko gainerako agenteak behar ditugulako, baldin eta normalizazioa denon helburu bada. Ezinbestekoa da gizarteko eragile desberdinen erantzunkizun, konpromiso eta saretzea. Ahuldutako hizkuntza baten belaunez belauneko transmisioa ezinean dagoenean, eta hau da une honetan euskararen egoera, eskola ez da gai bera bakarrik transmisioten hori gainditzeko. Aurrera begira beraz, zer? Uste dugu bidea hain zuzen azken ikaskuntza hauetatik gertu egongo dela. Dena dela, bereziko genituzke nolabait, unibertsitateak eremu akademikoari egin behar dion ekarpena eta bestetik gizarteari egin behar diona. Eremu akademikoari dagokionez, unibertsitateak sortu behar ditu eleaniztunak, baina euskaraz edozein egoera komunikatibori erantzuteko gai diren hiztun osoak. Normalizazio prozesuari ekarpena egiteko gauzatzen diren proiektuak ikerketaren eskutik joan behar dute. Jakiteko zertan asmatzen dugun eta zertan ez dugun asmatzen. Halaber, unibertsitateak hizkuntzaren normalizazioan duen ardura sozialagatik momentu honetan indarra jarri behar ditugu aipatutako saretzean. Begirada kooperatibo hori nolabait indartzean, ez? Egiteko moduari dagokionez, orain arteko ekimenetan behintzat modu kolaboratiboan aritu gara kooperatiboan baino, eta aurrerantzean erronka horri aurre egiteko beharra daukagu. Uheziko helburuei begira, urratsak eman ditugu, bai, baina beste fakultateekin batera urrats sendoagoak egiten jarraitu nahi dugu euskararen normalizazioari begira. Halaber, gizarteko bestelako eragileekin batera ere norabide berean
aritu nahi dugu. Herri mailako helburuak irudikatuko ditugu elkarrekin? Baiarakoak, arlo eta sektore ezberdinetakoak, Euskal Herri mailakoak akaso, non eta nola eragin nahi dugu. 40 urte hauetan, Euskal Hezkuntza Sistemak egin duen bidea gizarteko beste eremu batzuetan, baino askoz ere oparoagoa izan da. Eta hezkuntzan egindako ahalegina, alferrikakoa izatea nahi ez badugu, gainerako eremuetan jarraipena eman bartzaio egindako bideari, ezta? Zer egin dezake norberak dagoen tokitik bere gertuko eremuan eragiteko? Edo zer egin dezakegu gertuko komunidadean? Euskararen normalizazioa guztion ardura eta erantzunkizuna da.